Hasiko gara lur planeta gaia lantzen, eta hemen dituzue jakin baritugun gauza batzu, gero erronka txiki batzuk egiten joateko. Hasiko gara 3 galdera aztertzen. Zergaiti deitzen dugu planeta urdina? Gure lur planetari. Zergaitik izaten diogun geoidea dela bere forma, zer esan nahi du horrek. Eta gero, agian dano dakizuena ja, aspalditik, kontinenteak zeintzuk diren, non dauden. Baina, bada espada, ikusiko dugu. Bagoaz lehengo galderarekin. Zergaiti deitzen dugu urdina planeta? Ikusten duzuenez, argazki honetan ikusten dira atmosferako gasak eta gehien bat urdina da. Eta bestaldetik, itsasora bagoaz, itsaso inguruan ikusten badugu ozeanoak eta itsasoak ere kolore urdina edo urdinzka ematen du. Beraz, zergaiti deitzen dugun planeta urdina? Ikusten dugun gasak ematen duten kolorea eta urak ematen duen kolorea, urdina delako. Beraz horregatik, planeta urdina. Aurrera, bigarren galdera zan formari buruz, bai? Esaten dugula forma dala geoidea. Hemen ikusten baduzue lurraren forma, esango genuke, dala borobila. Ezta? Gutxiko bera, nahiko borobila da. Baina ez da horrela, ez da guztiz borobila. Begiratzen badugu hemen ere ikusten dugu borobila dela, baina ere ez da guztiz zehatza, guztiz borobila. Hobeto fijatzen bagara, beste honetan. Hemen fijatzen bazarete, borobila bai, baina poloetatik, hau da iparpoloa, hau da egopoloa, bietatik ematen du zapaldu, berantza bezala bidali dutela. Eta hemen gorantza bezala, zapaldu bezala egin dugula. Orduan horri esaten diogu geoide forma duela. Dagoenean, zapalduta. Zapala bihurtu zaigunean, poloetatik. Irudi bat izan daiteke laranja bat, ezta? Bizkat, bere ertzetatik zapalduta dago. Berez, geoidea esan nahi du, lurraren forma duela, zapalduta edo zapala dagoenean poloetatik. Eta bagoaz, 3. galderara, zala kontinenteena, bai? Hori hemen ikusi aldugu horrez. Eta nik uste badakigula, baina porziaka. Kontinente hau, dano dakigu, Europa dala. Bere ondoan, Asia. Hemen azpian, 3. Ozeania. Hemen, Afrika. Hemen Amerika Handia, Ipar eta Hego Amerika zen duena. Eta hemen azpian, baita ere kontinente bezala hartzen duguna, Antartikoa. Beraz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dira kontinenteak, eta hau, jakingo dugu ja, baina hobeto esate, eta horre ukitzea ere jakiteko. Bagoaz bizkata horrela, galdera gehiago. Hurrengo galdera izan ziteken. Nola orientatzen gara? Mapa baten aurrean, zein da mendebaldia, zein da iparraldea, zein da ekialdea, zein da hegoaldea. Hain erraza ematen duen honek, askotan buruhauste batzuk ekartzen ditu. Mendebaldea. Iparraldea. Ekialdea. Eta azpian, beti azpian, hegoaldea. Mapa baten aurrean, ematen du horreza dela. Nire ikasle batek orain dela urte batzuk, naztu egiten zen, eta asko, eta zerratu egiten zen bere buruarekin. Eta egun baten esan zuen, mierda. Eta esan genuen batzuk, begira, mierda esan du. M, I, E.
Beraz, mapa baten aurrean zaudetenean, esan alduzue bildur barik, izilean, noski, mierda. Eta horrela dira mapa guztiak, mendebaldea, iparraldea eta ekialdea. Beti daude posizio honetan, berdin da, mapa lurrean egon, horman egon, liburuan agertu, nahi duzun tokietan. Bale? Orduan, hemendik aurrera, nik uste danok ondo esango duzuela non dagoen mendebaldean, non ekialdean, non iparraldean. Eta falta dana da hegoaldea, beti beko partean. Bai? Orduan gogoratu. Mi, bai? Eta gero erdian daudenak, hemen ipintzen du IM. IM izango da ipar mende. Hemen IE izango da ipar eki. Bai? Esan nahi du ez dagoela, ez dago iparraldean, ez da ere ekialdean dago, euren erdian gutxi gora bera. Eta horrela, hau adibidez, dago ego eta mende artean, berez, ego, mende. Bale, hau nahiko erreza da, truko hori jakin da. Bazen adibide batzuk ikustera. Bueno, mapa hauetan adibidez. Bale, lehengo bazen Europako mapara. Munduko mapara, parkatu. Munduko mapa honetan. Baldin galdetzen badigute, zein da mendebaldia, epini bere orientatzeko tokia. Gu badakigu gure mierdarekin txaringo genuken, ez da? M, I, eta E. Eta hau, klasean dagoen mapan berdin egin aldugu. Berez, oda mendebaldea, oda iparraldea, eta oda ekialdea. Eta, falta zaiguna, hegoaldera goaz. Erreza ez da? Segaitik ez Espainiako mapan. Espainiako mapan, eski berdina da. Lehengo, inguru guzti hau, Portugal, Galizia, inguru guzti hau, izango da M, mendebaldea. Beko inguru guztia, hemen gaudegu, gogoratu, Bilbo mendi dago, erandidu bai, hori izango da I, eta bestalde guztia, dagoena bestaldean, izango da E. Beraz, hemendik aurrera, beti esan aldugu. Ni hemen banago, esan aldugu. Mendebaldera noa, edo iparraldera noa, edo ekialdera noa, eta esan dugu beti azpikoa, hegoaldea. Beti esaten dugu, Andaluzia eta hori dara hegoaldea. Hegoaldera goaz. Euskal Herria goaz. Bueno, Euskal Herria goaz. Euskal Herriko mapa hartzen dugu. Hemen ere, hemen digo dugu. Nerbioi ibaiaren sarrera honetan. Orduan, zein dago gure mendebaldea? Hau. Zein da gure iparraldea? Hori. Zein da gure ekialdea? Hori. Eta zein da gure hegoaldea? Hau. Bai? Eta horrela, segun, hemendik basago, segun hora zoazen, zoaz toki batera, edo bestera, edo bestera, edo bestera. Bale? Eta bukatzeko, Afrikara joango bagina, ez da baldaketarik, dana dira berdinak. Zein da Afrikako hegoaldea? Atzearena hegoaldea beti, azpian. Baina hemen dago Ego Afrika, horregatik ditzen da Ego Afrika, hegoaldean dagoela. Iparraldea esaten badigute, gora goaz. Eta hemen dago nazpeta, ez da? Mende eta eki, beti, M, mierda gogoratu, M eta E. Eta horrela, egiten dugu ja, mie, eta horrela beti dakigu kokatzen mapa baten aurrean gauzak. Hau izan da momentuko gaitxoa eta hurrengora arte. Ondo izan, eta atzko ikasi.